Zorioneko gabiltza Euskal Herria Irratian, izan ere gaur Iruñeko Arrotxapea auzotik bisitan etorri zaizkigu Patxi Larraintzarri ikastetxeko lehen hezkuntzako bigarren B mailako lagunak. Kaixo guzioi? Kaixo! Lehenik eta agurtuko ditugu etxekoak, ze ikusiko gaituzte kamera horretatik. Aber, jarri irribarrea, esan kaixo aita! Kaixo! Kaixo ama! Kaixo aitor amonak! Kaixo! Kaixo anai arrebak baldin baditugu! Kaixo! Osongi, ederki egin duzu, Osongi. Bueno, tira, esan diate gauza mordoa prestatu dituzuela, pasako diazu mesedez papera? Ez, papertxori, bestela ez dakit zein datorren. Bale, osongi. Eginen dugu lehendabizi geure buruaren aurkezpena. Hasiko gara hemendik, esan izenak eta abizenak. Odei azparren. Emargontzen bat. Xabier Maeztu. Miek Rojin. Akarrazki. Osongi. Aitor Turumbai. Oiar Caballero. Iñigo Laseras. Uxue Berastegi. Nara Iglesias. Anel Arraz. Naya Casado. Anaiur Larrion. Osongi oso izen politak dituzue eta ederki izan dituzue gainera. Bueno, tira, zerekin hasiko gara, albistekin adibidez, bai, albisteak, esan diate, Odeik prestatu dela, Odeik eta Aimarrek prestatu dutela albisteak, ezta? Bale, ba, hasi. Apirilaren 7an, korrika txikia ospatuko da Patxi Larraintzarko eskolan ikasleak irakasleak eta gurasoak parte hartuko dugu. Ze ongi, ederki oso albiste ona. Atzo, apirilaren 3a, Euskal Herriko txirindulari itxulera hasi zen. Iruñan izan zen lehenengo etapa eta larun bata Neibarren bukatuko du. Oso ongi, ederki egin duzu, kontratatuko zaituzte biak, Polize honak. Bueno, a ber, hau korapiloak, hemen jartzen du, Xabik prestatu dela bat, nonda Xabi, hemen. Venga, Xabi, bota. Txokolo, monkolo, txingo, txingola, mingola, txango, txangala, mangala, zart, zankulu, zinkuli, zirt. Ostras, Pierre eta Mikel, ederki egin duzu, oso komplikatua zen. Sokasaltoan, zerra, ber, esan? Sokasaltora ibiltzea. Ederki. Eta hemen jartzen du, Nahiak eta Maiurrek ere beste bat prestatu dutela, ezta? Utzi kablea, Maitia, bestela bakizu ze gertatzen den, etxean entzuten dela, klon, eta oso esatxegina da. Venga, bota beste hau korapilloa, mesedez. Pailaza sudur gorri, zapata bat zarra, bestea berria, elurra bezain zudia dauka urpegia. Batzuetan negar, besteetan niria, igili, ajala, jaja, indartxu dauka estarria, alaitu nahi duelako Euskal Herria. Eta zer da? Badakigu, ez dakigu? Pailazoak. Osongi, zoragarri. Nondik genbiltzan, badaukagu beste asmakizunen bat? Ez, ezke hauet dira aukorapilloak. Aukorapilloak dira, karo, bai, egia da, despistatu naiz, barkatuko didazue Maiteak. Bale, orduan txistea dauzkagu orain, Aitor, Oier eta Inigorekin. Aitor zein da? Zuzera, bega, bota txistea. Maisuak galdetzen dio Jaimitori. Zenbat da bi eta bi, eta erantzuten dio Jaimito. Ez dakit, ez baldin badidazu datu gehiagorik ematen. Oso ona. Beste bat, orain, Oierrena. Oier zein da, zuzinen, ez da? Bai. Emakume bat sartzen da txori denda batera, eta kaiolan dagoen txoriaren izena galdetzen dio saltzaileari. Eta saltzailea esaten dio, auskalo, eta emakumea esaten dio, aiz euskalo txopolita. Oso ona. Urrengoan orena da, Inigorena, ez da? Jonek aitari ematen dio eskolako notak. Eta aita oso azere jartzen da, irakurtzen du matematikan 0, hizkuntzan 0, ingururen 0. Hau zigor bat behar du. Eta Jonek erantzuten dio, bai, baina ez dakit non bizi den irakaslea. Oso ona. Zuek seguru askoz nota hobea dituzuela, ez da? Azkarrak izateko irudia daukazue guzi-guziok. Eta gaina notak ez dira garrantzitsuena, batzutan saiatzea da kontua eta ongi biltzea. Asmakizunak Uxuek eta Naroa Iglesiasek badute bat, ez da? Bota! Naiz eta beti aritu azitzen eta handitzen. Ez da bere lekutik inoiz ere mugitzen, zer da?
Zuaitza. Ederki, oso ongi. Eta naroak eta hanek badute beste bat, ezta? Bota. Zer dela eta zer dela urdaian koske egiten duena. Zer da? Oso ona, ederki egin duzue, bale. Eta orain amaitzeko korrikaren kantua prestatu duzue, guretzako. Bai. Ze jatorrak zareten. Venga, bai, jarriko dizu eta besteko, lasai. Lau. Ez, edo nola egin dugu, bat, bi, hiru, lau esan dizuet? Bat, bi, hiru. Ez heldu ze beste lentzunen da dena. Bat, bi, hiru, lau. Hizkuntzaren malabarza, akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herriz herri garoko gara. Bat, izan bat, egin bat, bazuketa bat, nik bat, denok bat eta batzu gara bat. Bi urteko ekilibristak, zu idazle optimistak, jaiotxetik ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herriz herri garoko gara. Bat, izan bat, egin bat, bazuketa bat, nik bat, denok bat eta batzu gara bat. Oso ongi egin duzu eta gaina oso kanta zaila da ze letra pilo bat du, ez? Etengabe hor ekilibristak ez da gizeta bagize. Ederki oso ongi egin duzu, nik uste behar duzuela edo merezi duzuela txalo zaparrada bat eta ez daukagunez beste inork zue jo. Venga, txalo! Eta hien etxeko aio!